Nik esango nuke, eta berriz ere lotzen dut hori, ez? Herri honetan daukagun aberastasunik handienarekin, ez? Eta batez ere kultur mailan nola zerbait behar denerako nola elkartzen garen. Hori da nik ezagutu dudana. Asko gustatu litzateke hori jarraitzea transmititzen gazteei, hori izan delako guretzako gauzarik handiena, ez? Kolektiboki nola jakin izan dugun elkartzen eta batzen proiektuak aurrera ateratzeko edo saltasunak egon direnean, espakosinak ere bai egon direnean. Orduan, aurreko pelikulan ere bai hola izan zen, eta pelikula honetarako gu jaten ginen elkartzen jendearekin eta hola, eta hola joan da suertatzen ere bai, ez? Aurreko pelikulan izan genuen Ander Lipus, orain pelikula honetarako baita ere, hasierako referentziozko ahotsak egiteko Ander Lipusi deitu genion, eta bera arduetu zen pizkat guri laguntzen zenbait ahots izaten referentzialak, ez? Baina gero, hor iparraldean badagoela baita ere olako antzesle talde izugarria biltzen dena futxa nahien inguruan. Niri ezinbestekoa iruditzen zen baita ere muga bagoazerako apurtzen. Gu muga apurtzen dugu horrela, kulturakin. Horako proiektuak egiten, lan egiten dugu euskaraz, eta desagertaraz egiten ditugu mugak kontrabandoren bidez, kulturaren kontrabandoren bidez.